Arratsaldeko 4 dira. Zu gustura baino gustura guzaude zure sofan etxanda eta txirrina jo dute. Tira, altxatu zara, ireki duzu atea, eta kriston txapa jasan ondoren, atea muturrean ezisteko, urraraztegi bat saldu dizute. Edo etxeko bonbilak LED bonbilen ordez aldatu dizkizute. Edo oheko koltsoia aldatu duzu. Hau bai, masaje besaulki batekin opari gisa. Edo dena delakoa. Euskadiko ur horniduraren ardura duen enpresa batekoak direla diote, edo aldatu dela legea eta derrigorrez aldatu behar direla etxeko bonbilak, Osakidetzaren gisako erakunde publiko batekoak direla, edo horren bermea duen enpresa batekoak, eta hain jende serioa eta fidegarria ematen du, baina izten duzu atea eta konturatzen zara 3.500 euro ordaindu duzula arazketa ekipo baten truke, edo 500 euro LED bonbileak jartzeko, edo 2.500 euro koltsoi aldatzeko, hau bai, masaje besaulki batekin opari gisa. Etxean sartzen ez zaizuna, baina ezu, opari bat zen. Aski da, gogoratu. Eta zerbait erosi baduzu, eta damutzen bazara, gogoratu 14 egun dituzula atzera egiteko inolako azalpenik eman gabe. Eta epe hori pasatu bazaizu edo enpresak ez badu atzera egitea onartzen, jarrezazu erreklamazio bat Kontsumobiden edota edozein kontsumo erakundetan. Hurrengo Kontsumobideo arte!